Mezu, hola, podcasta. Vale, bueno, kentzen dugu. Gure zurrak enduko ditugu. Eta ongi etorri Txatxilipurdi elkartearen bigarren podcasta, biane? Hori da, bigarren podcasta ja. Hemen garen, lehengoen ginoan froga gisa, bueno, entzat barrura begirako podcast baten ginoan, eta ipatzen ginoan, nahi ginola baliatu Txatxilipurdiren harreman ezberdinak, Txatxilipurdi ikutzen daben esparru ezberdinak, gai ezberdinak jorratzeko, eta gaurko honetan asmo horrekin, gai bat jarriko dugu mai gainean, herri ezitzaia zuzen, eta honetarako, gonbidatu Euskal Herri guztitik, gonbidatu ditu gure gonbidatuak, Euskal Herriko lurralde ezberdinetatik. Kaixo, ekipo? Kaixo. Bueno, gure gara etorri Arrate Gaztelu Agirre, Maite Azpiazu Errasti eta Itziber Leo Etxarri. Bakoitza Euskal Herriko punta batetik. Esango zue zintu zaten? Eta zeitzi zarete zeitzi gonbidatu zeitzu nona? Hola, askar baten? Bueno, ni Maite naiz, eta eskerrik asko, gonbidatzatik. Eta, bueno, nik oinarrik Euskal Herriko herri ezitzailin sari dinamizatzen du, eta nik Gipuzkoako herriek eamate ditut. Azpeitiarra naiz, da Azpeiti hor erdi erdien da, eta orduan. Denak 40 minutura gelditzen zaizkin. Oso, no? Bueno, ni taldeko gazteena, esango nukez, bueno, gazteena ez, baina gazteena denboran, ze orain dela urte bat hasi nintzela, justo bete berri orain otxailan, eta hori, Altsasukoa naiz, hor Nafarra, Iruña, Altsasu pixkat hor Iruña aukatu bidatzean, baina hori Nafar sen guztia, eta hori, hauekin lanean Arrate eta Maiterekin, eta hoxe. Bale, eta ni Arrate, ni Larrabetzuarra, eta, bueno, ja pare bat eta piku bi urte terdi ja, oinarrin lanean, eta batez ere hori, arduratzen naiz Bizkaiko herrien dinamizazioaz, eta hori nire maite moduan, hori, Bizkaia erdian, eta denak 40 minutura ez, baina, bueno, gertu txamar, osea, ondo. Erki, jungo gazitze egiten, ikusten bozu, oianek, gero herri zitzaia, oinarri kontzeptuak, bako gidoi bat, baina gu gidoia salto ingo du. Bale, bale, oso ondo. Salto egiten, bueno, esautu zaitxustegu, baina nedo jakite, bale, eta bakoitzak gure ibilbidetik oinarrin, denboratxo zehazte bakoitza, batzuk gutxi hau estatu baino. Bueno, ze superatu zuentzako oinarrin, bapatian sartzea oinarrin lanian, bakoitza gure esperientziatik. Eta bezuan gidoian, Para nada. Bueno, bani hasiko naiz. Bota. Niretzat oinarri izan zen kriston aukera, ze nin orduan neon hezkuntza formalien lanien, eta neon aldatzeko gogukin, eta bueno, oinarrik eta herri ezitzailin filosofia honek pixket uztartze zituen, nik bizi oso nindet hezkuntzan lana, formalien ez formalien, da gero amatasune, eta orduan, hirurek uztartze zituen proiektu bat bezala zan, eta niretzak kriston momentu egokilen etorri zan, aukera hau, eta 2020tik amena, horretatzea. Beteka. Nire kasua da apur bat, esango neuke, apur bat geldirik egon ezin dan persona bat nazela, eta bueno, ni hasi nintzen karrerak bukatu eta jarraian lanean ofizina baten, eta urte bete pasa zanean, esan neuen, nik ezin nebela jarraitu belan, ez nebela nahi egon zila hortan jesarrite, beste ez dakizen bat urte. Eta ikusi neben oinarrin eskaintza, eta, bueno, da totalmente contrario, ez? Apurat, inoiz ez nau nire etxeko zilan jesarrite. Beri nau nire kotxeko zilan beste leku batzutara joaten. Orduan, bueno, oso ondo. Apurat, geldirik egon ezin dan persona batentzako lan perfectoa, ambientito, hori da. Ni irakaslea naiz berez, lehen hezkuntzako irakaslea eta ingurumen hezkuntzako eta mobidak egin izan ditut, ez? Eta, bueno, horrekin oso maiteminduta nago, batez ere alderdi horrekin, eta orduan oinarri ikusi nuen, justo, bueno, batengatik jakin izan nuen, beste pertsona batengatik ere irakaslea, eta esan zidan, etzi bertzuri guztain zaizkizula gauza hauek, eta mira hauze polita, eta ez nuen bat ere ezagutzen. Eta hola sartu nintzen, eta hor kuskusiatzen hor webgunean
Gero, egingo gula pixkat webguneari buruz, baina orko iskusiatzen, eta asko ez ulertu gabere, osea, hori, sortu zen ora lan elkarrizketa egiteko momentua, eta ora sartu nintzen, aukera ikusi nuelako ere, gauza horiek lantzeko aukera polita izango litzatekela. Oin dela sema sartu zinen zu? Hori, otsailan, urte bat orain egingo dut. Irukote politxo orduen. Total. Bai. Oso ondo. Oso ondo, igual aurkezpenakin eta burat zuek ezagutute bai ez, komenta oso hori oinarri, herri zitzailean sarea, baina igual, politxilitzeke igual, herri zitzailea zer dan edo apur bat ez, asaltzi, entzuliei edo. Eta ez da erraza. Modu laburrean kontatzea. Ez da erraza. Kontzeptu zabala da, bueno. Mira, modu laburrean igual ez dugu lertuko. Baina, bueno. Zuek bota. A ber. Bueno, guk uste dugu herri hezitzaile filosofia dela hezkuntza ulertzeko beste modu bat, bai? Azken hamarkadetan hezkuntzan ardura gelditu da oso ikastetxea eta familian gain bakarrik bezala, eta nolabait haurtzaroarekin hasita bukatzen da prozesu bat bezala irudikatzen dago oraindik ere oro har jendartetik. Herri hezitzailearen filosofiak emate egun aukera da, ikuskera hau bai espazioan da bai denboran zabaltzeko aukera bat. Hau da, hezkuntzak nolabait gainditzen ditulako ikastetxeko lau paretak eta herriko plazaraino joan etorrian dabilen prozesu bat dalako, eta inolaz ere ez dalako hasita bukatzen haurtzaroarekin batera. Ze gutako bakoitza jaiotzen geanetik hiltzen geane arte, pues ezigarriak eta aldi berean hezitzailea gara. Orduan, honen ondorio nabarmenena edo ondorioa da hezkuntzaren ardura partekatua dela. Eta herria bera dela hezkuntzarako testuinguru, eduki eta eragile. Orduan, oinarritik saiatzen geana egiten da herriek nolabait kontzientzia bat hartzen hastea, beraiek ere ezten dutela, eta horretarako herrietan sortzen ditugu, hezkuntzaren ardura hori partekatzen duten eragile desberdinen arteko elkarguneak. Seguretako importantena hori da, ez? Erabaki behar baldin badugu gure herriak ze baliotan eztea nahi dugun, elkartu behar gara eta adostu behar dugu. Orduan saiatzen geana da herri hezitzailearen 3 esparrutako ordezkarientzako elkarguneak sortzen eta sustatzen. Eta hor elkartzen ditugu batetik udal ordezkariak, tekniko zein politikoak, hezkuntza formal zein ez formaleko eragileak, herri baten dauden sare desberdinetako ikastetxetako ordezkariak, guraso elkartetakoak, aisialdi taldea, ludoteka, gaztelekoa, eta gero herrigintzako eragileak. Herri horretan dauden, kirol, kultur, arloko eragileak, batez ere igual aurretan erabekin aritzen dienak, eta elkargune hauek sortzerakoan, poliki, bagoa sortik herri mailako hezkuntza proiektuak edo sortzen. Oso ondo. Pikai. Bai. Tagla, talduta. Eta iluzaiz. Eso, orduen, osotasunin herriek, berak esten dauela, gure dau esan edo, gure dau, aproporak bildu, Eta, herri hezitzaileen sarea oinarri, Eta herri hezitzailea zer dan apuratez, azaldu guztien, igual, oinarri zer dan, azaldu gainke, ero... Bai, oinarri da, zehazki, herri hezitzaileak sustatzeko elkartea, eta sortu zen 2012an batez ere Ciudades Educadoras filosofiaren baitan, hor hasi zen, apur bat, run hori, Ciudades Educadoras filosofia horrena, eta apur bat, Euskal Herriko eragile batzuk elkartu ziren, batez ere Euskara, hezkuntza, kultura, eta... Aixialdian lanean ari ziren elkarte batzuk elkartu ziren pentsatzeko horrek nola lur hartuko zuen Euskal Herrian edo nola lur hartu zezaken pentsatzeko. Horren baitan sortu ziren, hemen ikusi ditzakegun liburuzka batzuk, eta ja hasi ziren pentsatzen praktikan apur bat herri hezitzaileen sare hori nola sustatu Euskal Herrian. Hasi ziren 7 herrirekin, Euskal Herriko 7 herrirekin, eta ja hortik ja eman zen jauzia, herri hezitzaileen sare hori, apur bat Euskal Herri osora zabaltzeko. Ikusi zenean, ja, bageneukala nondik heldu edo bageneukala nondik jarraitu behintzat. Eta apur bat hor, ja... Esaten dugu teorikoki eta praktikoki egiten dugula lan hori. Batez ere teorikoki zentratzen gara
herriek dituzten beharretatik abiatuta liburuxka teoriko hauek sortzera, azkenak dira batez ere hirigintzaren gaia tratatzen dutenak, nerabezaroaren kultura eta parte hartzearen ingurukoak eta eskola kiroleko gogoeta kolektibo bateko tresna. Eta hori apur bat beraien beharretatik abiatzen gara guk ere gure barnean tresna teoriko hauek sortzeko. Eta gero praktikoki lotura dukan Maitek aipatu duen herrietan sortzen ditugun hezkuntza foro horietan, batez ere herri horietan bidelaguntza eta aholkularitza eskaintzen diegu herriei, apur bat hezkuntza egitasmoak aurrera eramateko momentuan. Eta nik uste hori. Ez? Bai. Orduan, ibilbide honetan, hainbat arlor teoriko landu dituzue, herrizitzailea ulertzeko modu oso ezberdineko aldia, baina danetan ez, badare gai batzuk, ez, komunak izan aldiena, eta horrek landu, eta horrek lurreratzeko saiakerak egin. Claro, supratzot, herri bakoitzan oso modu ezberdinean bebai izango da guzti hau. Modu ezberdin baten ulertuko la herrizitzailea, naiz eta txapel orokor bate eduki, eta oso modu ezberdinen bai lurrerateko dela ekimenak, ez? Bai, guztiz. Bai, eta hori aldi berean da kristona beraztasuna, baina gero egia da kudeaketarako, aniztasun guzti horrek, pues, nik beti izatet gure lana sormen ariketa konstante badala, ez dago, oantxea igea, poliki nik uste gauza batzuk sistematizatzen, baina egia da, gu bai saiatzen gehala tokian toki, herri hezitzailearen filosofia modu desberdin baten loratzen, bai? Ze oso bertakoentzat, bertako baliabidekin egin beharreko prozesuak dira, eta baldintzak ere ez dira berdinak, inora. Orduan, gustatzen zaigu, herri bakoitzean forma desberdina hartzea, bai egia dela, oinarrik teorizatu duela, herri bat balio hezitzailetan ez den duela esan ahal izateko, 7 gako guretzat garrantzitsuak direnak kontuan hartu behar dituztela, eta guk hasieratik lagatzen dugu garbi gure marko hau dela, ez? Eta 7 giltzar edo gako hauekin bat egitean nahiko genukela sare honetako parte diren herriak, ez? Haurtzaroaren kultura eta parte hartzea, aniztasunean eta berdintasunean eztea, euskera, herrietako ingurumen naturala eta kulturala balioan jartzea, eta komunitate sarea saretzea, ez? Eta horea. Bueno, horrekin, ez, giltzarri hauekin, eta txapel orokorrakin, herri ezberdinak bat egin dabe oinarrirekin. Eta zenbat herrik esango zinuken? Zenbat dauzen oinarrin? Zenbat parte hartzen horien? Venga. Hausatuko nazio zer esaten, venga. 22. Bikoitza. Bai. Momentuko argazkia, zein da momentuko argazkia, zenbat herrik, indabe bat filosofia honekin, eta zela hor barantuta Euskal Herri guztian esan. Sarea handia da, batez ere, Gipuzkoan Gipuzkoa zentrismo pixkat badago. Oraintxe bertan, Nafarroan, Nikola Nafarrotik ez zaio leitzaien da, eta hor gabiltza 3 herrirekin, baina orain beste berri bat ere hor etxarri nabiltza eta sartzeko asmotan, eta sartuko dira. Eta horre Araba konkistatu nahian, eta bai, lortu dugu, pixkat, aberra gurainen nola hasiko gara, eta ber horre bai lanean hasten garen, eta gero hor Bizkaian eta badago ere saltza. Badaude herri batzuk, bai, ez gara hasiko esaten zenbat dauden bakoitzean, egia gainera, Ipar Euskal Herria ere badela helburu handi bat, hor daukaguna, baina, totalean edo esango genuke, 50 herri inguru gaudela gaur egun. Bai. Orain gainera bazkide laguntzaile dira. Orain arte apur bat hitzarmen bidez funtzionatzen genuen, eta ja apur bat aurreko urtean lehenagotik hasi zen lanketa, baina bai hasi ginela pentsatzen elkarte publiko komunitario nola izan, eta badaude alde batetik bazkide sustatzaileak, direla lehen aipatu dudan euskara, kultura, aisia eta hezkuntzaren munduan lanean ari diren 15 eragilek osatzen dutenak, eta gero beste alde batetik bazkide laguntzaileak direla apur bat herri hezitzaileen sareko kideak. Badaude batzuk oraindik ez dutenak jauzi hori eman, baina helburua bada denak bazkide izatea. Bai, eta helburua bada Euskal Herri luze eta zabalera zabaltzea, ez bakarrik Gipuzkoara. Orduan, lanien, tope, eta aberba. Argazkisa gutxi gara, 50 herri, nazio mailako proiektu bat, aldik eta gehien edatzeko asmoakin, guzti hau zela
Zela funtzionatzen da, honek. Ikusten zaituzte hiru langile, zaetela oinarren baitan, ikusten dugu Gara makina batzuk. hori. Honek zela funtzionatzen, ezin da antolatzeko modua daukara momentu honetan oinarrik, konto balbea modu laburrean. Gu bai saiatzen gara, claro, 50 herri asko die, baina bai saiatzen gara herrien beharren identifikazio ariketa bat egiten maiztasun batekin, ba igual 3-4 urtetik behin edo, eta hor errepikatzen diren beharrak, ez, behar aman komun horiek lanildo moduan hartzen ditugu, bai? Eta lanildo horiek bai saiatzen geana da sare mailan lantzen, pues herri arteko foroak antolatuz, edo jardunaldiak, ez dakit liburuxkak, experimentazio prozesu batzuk, bai? Orduan, guretzat hau garrantzitsua da. Baina egia da, askoz gehiago kostatzen dela herrian bertan, ba, elkargune hori sortzea baino. Ez? Ze azkenean, herriak elkartu egin behar dituzu, bakigu egunerokoak, jan egiten gaitula guztioi, baina gu saiatzen gea elkarrekin lantzen lanildo batzuk, ze iruditzen zaigu benetan hor dagoela sare baten parte izatearen garrantzia, ez? Osea, besteen gandik ikastea, besteen esperientzia partekatzea, elkarrekin formatzea, eta interesgarria da. Egun, 3 lanildo ditugu modu honetan irekita, eta gero nahi badezue sakonago kontatuko ditugu, baina bat izango zen aurren parte hartzearena, hirigintzarena eta sexualitatearena. Bai. Vale. Hori, bai, ez herrietatik sortzen diren beharrak, hori esan duena, baino, bai. Da ikusten da, eta askotan beharrak oso mankomunak direla. Naiz eta sistematizazioan hori ez den erraxa, ze bakoitzak badu bere realitatea, eta hori oso bitxia da, ze gero esati dizut ez da beharko genuke igual beste ereduren bat, baina eski igual besteen ereduare ez da zuretzako erabilgarria, ez? Orduan, batzutan, bai, zu ere ikasteko, oso polita da, bai. Etengabeko sorkuntza, etengabe berrasmatzen. Bai, nire laguntzen, bai. Honetaz gain, badago beste batzarro bai, eragileen batzarra izan bertzaken, ez da? Eta hori be, garantzitsu izango oinarri bezalako egitasmo batean. Bai, hori da. Eragileen batzarra momentu honetan hilabetero egiten dugu, eta batez ere, oso hartzen dira erabaki guztiak. Eta hori da organo gorena. Ez? Bai, hori da. Azkenean bazkide sustatzaileek dute elkartean erabaki mena, eskubide hori, eta, guk eramatitu horrea proposamenak eta hola, baina batzarrak hartze ditu erabakiak. Eta gero batzar orokor bat bai egiten dugu, bazkide sustatzaileak, barkatu laguntzaileak ere, gonbidatzen ditugu. Eta hor, eragilek aipatu zuz, ez? Eta zenbat eragile gauz, kasu honetan, txilipurdi bebaga, ez? Gauz oinarri netan. 15 eragile. Bai. Txatxilit artean. Hori da. Hori da. Nazio mailako proiektuak, proiektuak, ezberdina, baina danak ez begirada ekartzen eta ekarpena egiten. Bai, zelen gainera, aipatu dugu, hori, batez ere, Nafarroa batez ere aurten saretu dugula, esaten dugunean ez gara ari bakarrik herriez, ari gara baita eragilez hitz egiten, eta aurten ere egin dugu lanketa potente bat Nafarroako eragile batzukin, eta ja ari dira beraiek ere gerturatzen. Orduan, pixkanaka, herriek zein eragilekin, ari gara txabaltzen lanean. Bai. Bale, atzera begira egin dugu, funtzionamentu ulertzen dugu, momentuko argazki bat herrien egin dugu, baina aipatu duzu hiru lanildo momentu honetan martxan, aukera motu eskun lanildo bakoitza pixalete ulertzeko, pixat lanildoren zergaitia, eta beste batetik momentu honetan zela, ez, balurreratzen da, zertan zabitzaten horretan. Eta, igual, agian entzule eta ikuslei arraro nahingo jakoen, pixat kostako gana kokatzia, ez, dela hirigintza. Hirigintza eskuntza, bi mundu ezberdin, bi kontu ezberdin, herrizitzela eta hirigintza, eta bai momentuetan martxan dagoen lanildoa da, kontu aldozkuzu zergaitzik hirigintza ero herrian elementua herrizitzela ikuspegitik landu nahi dan, eta zergaitik hirigintza bezalako lanildo bat. Hirigintzazkenean, hori, separatzea kriston akatsa da, ez? Akatsa edo askotan egin den ikuspuntutik eta eraikin, ez? Hiriaren eraikuntza bera dago egin da asko helduaren ikuspuntutik, beti daude baliabideak kontuan hartuta, eta ez
aurraren ikuspegitik aurrek benetan behar dutena kontuan izan da, edo bai, ez bakarrik aurrak baizik, eta pertsona guztiek orokorrean, ez? Eta asko ikusten da hori gaur egun, eta aldaketa pila bat dago horretan, eta hori batez ere eskoletan, hor dabiltzare, aldatzeko nahian eta herri edo hirian ere, baina bai eskoletan ere ikusten da asko hezkuntza formalean, ez, testu inguru horretan, eta horretatik. Eta egia da, herri zitzaileen sareakin hasi ginenean, herri pilo bat aizien parke bat edo eskolatari bat modu parte hartzailean eraldatu nahian, eta hor herri askotan iritikatekin topo iten genuen, eta pixkat hasi ginen beraiekin hola elkarlanean, ze konturatu ginen herriak ezten duela esaten degunean, herriaren alde gogorrak, zementoak ere ezten duela. Segun eta nola daukagun hiri eredua urbanismo hori antolatuta, horrek ere balio batzuk edo beste batzuk sustatzen dituelako. Orduan hor hasi genuen elkarlan bat ja nik uste 4. urtez edo iritikat kooperatibakoekin, eta poliki beraiekin joan ginen herri antolamendu bat, herri hezitzaile baten ikuspegitik nolakoa izan zitekeen, pues definitzen edo. Hortik atea genuen horrelako, liburuxka bat, pixkat, gure markoa edo kokatzen zuna, eta gero marko hori praktikara nola jaisten den elkarrekin pentsatzen jungea, eta herri arteko foro bat daukagu, baita herriekin egin dien praktika honak elkarbanatzeko, elkarrekin formakuntza jasotze ditugu, eta ja momento promo egin dezaket ez da. Urrengo hirigintzako herri arteko foroa izango da otsailaren 13an Tabakaleran, goizez, eta hor proiektuen azoka egingo dugu, eta kontatuko izkigute 5 herrietako esperientziak, eta animatzea jende guztia parte tortzea. Bueno, lan hildo bat, segurazki honalko inake podcast bat, honetaz hitzei, urrengo baterako. Baina, gare beste lan hildo batzuk, eta nahiko inuke bai horren berri izan, sexualitatea lan hildoa, igual berriena dana, segaitxik, eta zela da momentu enten. Bueno, oinarritan zegoen zinen gehiago arratea, hasiera, ez, hor nondik sortzen, Bai, bueno, gure beste bazkide sustatzaile bat Irukilarroxa kooperatiba da, eta, bueno, momentu hortan, bai bazegoela apur bat kezka edo beharra identifikatzen zela apur bat hezitzaileek beraien batez ere hezkuntza ez formalean, beraien jardun formalean, beraien jardun hezitzailean apur bat sexualitatea aurkitzen zutenean, ez sexualitatea horren beste modu erotikoan ulertuta, baizik eta sexualitatea egunerokoan esnatzen garenetik lo hartzen dugun arte, agertzen zaigun hortan, ezekitela edo apur bat beharra zeukatela, irizpide orokor batzuk izateko horren aurrean nola erantzun. Eta ez igual bakarrik momentu hortan, baita, esku hartzeko momentu hori baita, baina bai pentsatzeko ere bai, gero, gurasoekin edo familiekin nola landu hau, gerora ere zer nolako lanketa egin gainontzeko aurreta eta nerabekin, eta apur bat kezka horrekin bildu ginen. Eta hor, aritu ginen, pentsatzen, zer egin dezakegu, ez? Beste olako bat, eta hemen geratu dadila, edo zer. Eta hor egon ginen, eta egin ditugu, laborategi praktiko batzuk, hemen hezitzaileekin, eta txatxiliko hori da. Eta beraien kezka just hori momentuan esku hartzeko ondoren momentuan bizitzituzten egoera batzuei nola aurre egiteko kezkak ateratzea, ez? Ze egoerak aurkitzen zituzten beraien egunerokoan, eta guk erantzun, oinarritik, ez? Erantzun hori emateko nahian, ez? Gabiltza. Orduan, esan genuen, zer, liburuxka, zeretan, eta liburuxka izango da, baina nahi dugu liburuxka praktiko bat izatea. Liburuxka praktiko bat izango da. Hori da. Ez dugu nahi, izango da. Ja bada. Bai, oraindik ez dago guztiz, ez dugu forma guztiz eman da. Hor ikuste ere polita dela kontatzea hori, dela dena, lokatzetatik ateratakoa dela, dela jardun hezitzaietik ateratak guztiz, hezitzaiek beraiek topatutako edo izandako esperientzia batzuk dira, ez? Sexualitatea agertzen zitzaiena,
Gero egin ditugu apur bat, bote baten sartu, nahaztu hola, eta atera egoera pixkat komplexuagoa, eta beraiek eman dituzte esku hartzerako gakoak. Orduan da dena, hortik sortutako zerbait. Egia da, Ibairekin batera, Iruki Larrosako kidearekin batera, apur bat, irizpide orokor batzuk zehaztu genituela guk, batez ere berak, eta apur bat horiek kontutan hartuta, nola esku hartuko dugu. Eta orduan izango da, praktika honen bilduma bat, eta gero beste egoera zehatz batzuk ere agertuko dira, beste zeitzaile batzuk nahi baldin badute, beraiek ere tresna horrekin praktikara eramateko edo lagungarri izateko hori da, egoera batzuei nola aurre egiteko. Eta batez ere gero piatzen genuen sexualitatea ez hartzeko gauza konkretuak ez da, sexuarekin lotu ez dakit, ez dela erotikoaren zerbait. Baizik eta hori da, eguneroko zerbait. Da maiatzean hemen arrasaten aurkeztuko dugu liburuxka jardunaldi batekin. Bueno, primizia, goia sopa. Bai, gauzatxu bat, urte polita dator, bai. Bueno, sexualitatea, esan bezala, behar bat erantzun da, kasu honetan herrietatik, segurazki herrietan bago beharra, baina eragile batek lasatiko behar bati erantzunez, sortutako lanildoa, eta ero beste, esango nuke, oinarriren erdigunean dagoen beste lanildoa dela parte hartzea, aurten eraben parte hartzea, ez? Eta horren parte hartzeekin lanildo, janiko veterano bat dukula. Bai. Parte hartzea. Bai, azkenean parte hartzea da herri hezitzaile bat eraiki eta sustatzeko daukagun tresna nagusia, eta aurretan erabeak txikitatik parte hartzean eztea hori zer zen horri tiraka hasi ginen. Ja bi urte egin genuen, sentitu genuen gelditzeko behar bat, ze ikusten genuen batez ere aurren parte hartzea modan jartzen aizala, eta, kezka batzuk sortze zizkigun, ez? Oso erresa dalako igual aurrak helduon moduetan parte hartzen jartzea, zeguk horrela dakigu parte hartzen. Eta kezka sortze zigun baita ere, aurrei bakarri galdetzea aurrenak diren gauzetaz, ez? Parkeak, edo eskolako atariak, edo. Eta orduan, egin genuen hausnarketarako tarte bat hartu genuen Oinarrin, Oinarriko eragile batzuk, eta gero gonbidatu genituen EHUko parte hartuz, Bilgune Feministako Emagin eta Jose Mizumalabekoak, eta elkarrekin pixkatin genuen haurtzaroaren kulturatik birpentsatutako parte hartze bat, nolakoa izan beharko zuen pentsatu genuen, bai? Lan txostena gelditu zan zoragarria. Osea, polipolita. Baina bukatzen ari ginen bezala ikusi genuen eta hau zer da, hau herri baten nola gorpuzten da. Orduan esperimentatu genuen lau herrirekin, Gipuzkoako Foru Aldundiaren diru laguntza bati esker, Hernani, Oiartzun, Segura eta Itziarren, eta esperimentazio prozesu horietatik ikasitakoarekin sortu dugu gaurki, bai? Bai. Gaurki da tresna bat, berezia. Ez da liburuxka bat. Lehen aldiz delako zerbait digitala. Momentu hortan ere, bukatu zenean prozesu hori, EHUko ale ikertaldeak ere bai, proposatu zigun elkarrekin lantxosten hori apur bat fintzeko, lantxostena apur bat marko teoriko itxura batera ekartzeko eta momentu berean ILAP Euskadiko partaidetzarako guneak beste diru laguntza batzuk atera zituen, eta beraiei esker egin genuena izan zen prestatu esperimentazio prozesu horietan egindako dinamika horiek era digital baten. Hau da, Moodle plataforma bat sortu genuen, eta Moodle plataforma horri eman genion modulukako itxura bat. Eta orain herrietan, Oinarriren webgunean badago bertara sartzeko aukera, baina orain herrietan, esan dezakegu, ez dakit, beraiek autonomoki sortu ditzaketela, edo bintzat tresna badutela aurren parte hartze kanal iraunkorra sortzeko. Eta gero orain apur bat asmoa da, alerekin elkarlanean, tresna digital hori
digitalizateak duen onurarekin, apurrat gehiago fintzea, teorikoki, ez dakit, sakonago hobeto esplikatzea, sakonago esplikatzea, jendeak behar baldin baditu referentzia gehiago izatea ere bai teorikoki, eta gero lau herri aurtengo ikasturtean zehar gaurki tresna digitala probatzen ari dira, Bergara, Usurbil, Asteaso eta Berritxu, eta bertan parte hartzen nahi dien pertsonek ere emango dizkigute pista batzuk, non hobetu behar da, non ulertzen da, non ez, hemen ariketa hau soberan dago, falta da, eta pixka gure asmoa bada, gaurki hau ondo osatzea, tresna digital potentea da, uste dugu herrietan egundoko aukera ematen duela aurren parte hartzearen inguruan modu kolektibo batean hausnartzeko, bai? Ze azkenean da, zure herrian aurren parte hartze kanal iraunkor bat diseinatzeko, ibilbide metodologiko bat, bai? 6 hilabete irauten duena, eta guk proposatzen duguna modu kolektiboan egitea. Hau da, lantalde bat osatu, lehen aipatu ditugun herri hezitzailearen 3 esparroietako ordezkariekin, eta nolabait elkarrekin egitea ibilbide hori diseinatzeko. Eta gero, martxan jartzeko, eta uste dugu aukera polita dela herrietan jauzi bat emateko aurren parte hartzen. Zenba gauza, pilo bat gauza, derrilo, pilo bat ideia, pilo bat, bai, bueno. Dira 3, baina gero bakoitzak ditu beste 8.000 kontu atzetik, bai. Ez ondo, bueno, kontau zuez gauza pilo bat, primizia bemondo zuez, oin arte ez, zetan zabizien, nundi datorren hau dana, eta nundi mugitzen zarien. Baina, hoxe, emetik eta aurrera bebai, ez, badauko zue beste ibilbidetxo bat behitzeko. Orduen, ez dakit kontabaldozko zuen apur bat emetik eta aurrera zer dauko zuen, horre esku hartien, eta putxu bat. Esan dugu pixkat horre Araban eta Nafarroan horra biltzala, hori herriei dagokienez. Nafarroan ere hori justo eragile moduan ere aixialdi eragileak sartu berri dira, hor gabiltza kontaktuan eta saretzea lortzen dugun ere Nafarroako eragile horiek eta gure artean, eta eragile berriak bilatzea, kolaboratzaile berriak, ez, osea, pixkat horre aliantza eta lagun berriak, eta hor gabiltza hori ez, izango litzateke orain gure helburuetako bat, edo gure norabideetako bat, eta hori Nafarroari, osea, hor pixka da jokean. Etxiantza. Behar dugu. Gero nik uste besteak hori, ipatu direla batez ere lan ildoetan, ez? Irigintzan hor, herriarteko foro horiek sustatzen jarraituko dugu, sexualitatearen arloan liburuzka hori aterako dugu eta aurkeztuko dugu ere bai, eta parte hartzeak, eske dauka ibilbide bat, amaiezina, eta eskerrak, Ze, hori, badak eskatzen gaituen zerbait, eta nik uste hor badaukagula nondik heldu. Baita, horrekin ere, herri batzutan, horretaz aparte eta gaurkitazuek, badaudela ere parte hartzearen beste modu batzuk, batzar batzuk sortzen, baina ez gaurkirekin baizik eta, ere parte hartzearen, aurren parte hartzea bagola oso presente beste herri batzutan, naiz eta gaurki ez erabili oraindik, edo, baino, beste modu batzutan, eta beste hori da, parte hartzearekin, eta apila bat. Eta horra adibidez, zitzaileen herri arteko foro bat aigea probatzen, hor, esperimentazio prozesuan parte hartu zuten 4 herrietakoekin, baina, ikusten aigea funtzionatzen dula, eta badala behar, bat igualez, aurrenkin parte hartzea sustatzen duten zitzaileak elkartu, lehengo gauza bera, esperientziak elkartrukatu, zertan asmatzen aigea, zertan ez, elkarrekin formatu, eta uste dugu hori izan daitekela urrengo ikasturtearia begira, igual sare osora zabaldu dezakegun zerbait. Eta gero, igual aipatzea, aurten lehen aldiz eskualde oso bat eukiko degula sareko kide, Oarso aldeko 4 herriak sareko kide izango dira, eta orduan ikusten genuen aukera bat, herrietan saretzen dugun hezkuntza komunitate hori, maila lokaletik eskualde mailara jauzi bat egiteko, da pixkat saretzearen, hezkuntza komunitatea saretzearen horren eskalagarritasunean pixkat esperimentatzeko. Eta horra egia, Oarso aldeko elkargunea, herri hezitzailearen elkargunea sortzen, eta aurrekoan izan genuen saioa, eta ideia pila bat daude eskualde mailan ere jorratu ditzakegunak, eta guretzat interesgarria da eskalagarritasunaren ideia hau, eta hor ere murgilduko gea.
Baduko zu orduen. Aurrera egite bai, eta indezue. Eta honeaz batia, bueno, oindala gitxi, bueno, zuek webgune bat badauko zuek, webgune bat bazen euke zuen denbe bai, ez da? Baina, bueno, hori barriztu indezue, ez da? Eta hori bai dagoela apratez, osatu hau, ez? Horbe, ez, topau zenki edo, bueno, nahi dauenak sartu lehik, ez? Oinarri.eusen, ez? Bitxea balda, bikusi, zetan zabizi, horbe, topau aldi. Orain sartu mesez. Hoi sartu lehik, ez da? Oinarri.eus. Oinartez, orain bai, ez, oinartez, ez. Osa, a ber, apur bat, kezka hau badator igual, lehenagotik, aurreko urtetik edo, bueno, aurreko urtetik eta ni lanean hasi nintzenetik ere bai. Ose, ikusi nuenean Oinarriko eskaintza, esan nuen, bueno, venga, aurkeztuko naiz, baina zer da Oinarri? Eta sartzen nintzen webgunera, eta zer da Oinarri? Eta apur bat hori ez, bueno, bageneukan beharra, Maitek esaten duen moduan, ascensoreko bidaia baten jakiteko kontatzen zer den Oinarri, ez? Zuk non egiten duzu lan, ba, ni naiz irakaslea, ni naiz udaletxeko teknikaria, ba, Oinarrirekin ere horrelako zerbait, ez? Bilatu nahian edo. Eta hor, bueno, pues jo genuen eta puntuko kideen gana, apurrat komunikazio estrategiaren baitan hitz egiteko eta identifikatu genuen, ba, bueno, behar genuela webgune bat, ba, kontatzen zuena Oinarri zer zen, kontatzen zuena herri hezitzailea zer zen, apur bat ere, bueno, sareari ematen ziola zentralidade bat, edo balioan jartzen zuela sareko herriek egiten zuten lana, eta, bueno, hortik bueltaka, izan da prozesu bat bastante luzea, eta oraindik ere eta puntukak gurekin ari dira lanean, baina, bueno, atera zerbait eta dago bikain, ze ikusi daiteke benetan, zer den Oinarri, norbaitek, osea, ulertzen du orain zer den Oinarri, badago, bueno, nor gara tal bat dago, bertan bazkie sustatzaile eta bazkie laguntzaile guztiak agertzen dira, badago beste atal bat herri hezitzailearena, eta hor filosofia guztia azaltzen da ere bai, ba, bueno, klik baten herri batek esan dezakela, pues nik honekin bat egin dut, ez? Osatute badauela, ez? Ni kontara batu nahi dut. Eta, bueno, gero badago kolaborazioen atal bat ere bai, eta gero interesgarria sarearen atala, badagoelako, bueno, mapa bat, eta bertan bazkide laguntzaileak eta sareko kideak agertzen dira, baina ez hori bakarri, baizik eta bertan agertzen dira kontaktuak ere bai, beraien kontaktuak, eta herri bakoitzak apur bat zeren zelanketa egiten dituen, hau da, zeren inguruko proiektuak eraman dituen aurrera. Orduan, klaro, horrek albidetzen du ere bai, beraien artean gure beharrik gabe harremanetan jarrian izatea. Gero proiektu horiek ere batzuk azalduta daude, eta orduan ikusi daiteke herri batek nola eraman duen aurrera zerbaiti buruzko, gai konkretu bati buruzko zerbait. Eta gero badago beste atal bat, baliabideena, ba, bueno, deskargatu daitezkena liburuzka hauek guztiak, eta Oinarri eskolara, hau da, gaurkira, momentu honetan, sarbide zuzena ematen duena. Osak, eskuratu lehik ez horrek, ez? Lanil duen liburuzkak bai eta... Hori da, denak daude PDF-an deskargatzeko moduan, eta hori, eta gainera, bueno, pues badauka aktualitate bat webguneak ere bai, bueno, orain igotzen ditugu astero berriak eta sareetan ere tope gaude momentu. Bixi, ordu ben. Horren komunitatea. Bai. Kontatu. Hori ez genuen asmatzen, pues igual nola kontatu. Baina, bueno, pues orain bide laguntza batekin, bideo. Eta zentzoreko ere lortu dugu. Behar ditugu amaika pixu, baina lortu dugu zentzoreko bidaia baten kontatzea. Zer da. Elburu. Komunikatiboki guztia kontatzea behelen erronka esaten da, beste erronka bat, ez? Egiteaz gain, zela kontatu, zela jakin hasi guzti hau. Ascensoreko gora bera baten ez, podcast baten ustot kontau dugula, ez? Bai, nik uste baiet, ez? Bai. Ulertu da. Gusto baiet. Gura asmo hori zan. Ez ba zineten Oinarren egongo sartuko zineten. Bain kontatu eta komentzitu zaituztegu, ez? Ni gustora egona zuen entzuten, ez? Hori bai importanti da, ez? Bai, transmitu duten duzuen hori, dozelan kontentan duzuen, eta ez? Azkenin bizipenetatik eta zuek, ez? Ba, zuek itxen duzuen lan horretatik, orduen. Nik uste hori bai importanti edala, ez? Batutan unertzeko, eta esateko, bueno, ba, ni be horren parte izango naz, edo...
Eta nik uste dut hori ez, askotan aipatzen duguk, gure ADN-ean badola eraldatzaile izateko bokazio hori, gauzak aldatzeko, esan du mundu aldatu nahi dugula gure esparrutik, arrasatetik, eta nik uste dut bat egiten duela horretan oinarrikin ere ez, gauzak aldatu, eraldatzeko bokazio dukan nazio mailako proiektu bat, non Txatxilipurdi hasiera-hasieratik dago bertan, eta non bat egiten duen, lanketa guztiekin, ez? Beraz, hortxeoko erronka, guk bai, hemen egozten den guzti hori zela ekarri aldugun guk elkartea, eta gure egunerokotasuna eta gure nokatzara bai, ez? Neiko erronka izaten da, ez? Egitatik nola jeitsi. Eta gaurko honetan hori nahi joan egitea, Txatxilipurdi zeharkatzen daben, Txatxilipurdi parte hartzen daben nazio mailako proiektu hau, hona ekarri eta podcast honetan. Saiatu lan zen, da ikuste bai jenteak, arrasatetik eta hezkuntza formaletik lan egitea zain, badukola beste esparru batzuk eta beste txapel batzuk bai parte hartzen dugunak. Hori da. Bai. Bueno, jane, bukatuko... Bai, txiran gongotzau igual bigarren podcastan ez? Eskerrik asko, irukote etortzea. Zuei da. Eta zer bat izen da gai guzti hauek lantzia, eta, urrengo baten berriro. Da, oine igual gauzatxo bat, ez da? Bai, pentsau dugu igual, emetik eta aurrera, podcastetan, bukaerie, badiatzie edo bukatzi abesti batekin, orduen, gonbidatuei eskatuko jakie abesti bat proposatzeko, eta guk abesti hori piniko dugu, podcasta bukatzen da. Orduen, ondo ikusten bozue, da nimetan basarie, abestiren bat botatzera, eta aukerak eti beze gaitxikin zuen, edo beste barik, batzutan urtetin jaku, eta, gaur etorren askotzin entzuten abestia, orduen gure hori pini edo. Ez justo ibili gara komentatzen, eske genikien galdera. Elkerrek ez duzue genik izan gara. Obegeratza hola, ez, bai. Eta, hirugarren ez apurrat pentsatu dugu oso azkara adostu, hori da. Bakoitzak baditu bere gustu musikalak, baina, azken aldian olaia inziartik orain ere diska berria atera du, eta, ari gara hor gure bidaia horietan, erreprodukzio batzuk gureak badira, oinarri denak badira, eta, bat aukeratzearen, aserre hauek, kantua. Horrekin bukatuko dugu. Horrekin amaituko orduen. Mi esker. Eskerrik asko, irue. Zuei. Zenidate parean duzuna dela egia bakarra eta gainerakoa akaso ezagezurra ere edo bai, edo ez aski da solastea jendearekin ikusteko zenbat errealitate desberdin dauden zure herri ontatik zintzilik egitan zintzilik multoiek ezin